Kortxoenea, Euskal Jairunea, eroriaren jaikiz berriro erekin guztiona delako gaztetxea. Guztiona da eta ez da inorena, kendu nahi digutena, baina ematen du ez direla konturatzen gazte geran ez ezkeran ekatzen. Bota dituzte, paretak, itxi dituzte, ateak, itxi dituzte, lehioak, zelan ditzagun. Sortu nahi baldin badegu beste aldea, geuretik da geurea. Parranda zera eta gozerregin badago lau eskudirari baino gehiago. Zirkua izaldiak edota garatza, herriaren ardatza. Jaten degunez eta ereiten degunez, esnatuko gera biak egunez. Bota dituzte, paretak, itxi dituzte, ateak, itxi dituzte, lehioak, zelan ditzagun. Astitzeko, askatzeko, aldatzeko lotan dagoen herria, txikitik irautza eginda izan da bi mugarria. Wow, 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 wow.